Herme González Alderdi Sozialistaren bozeramaileak aurrekontuei buruz mintzatu da. Sozialistek aurtengo aurrekontuen itzulketa eskatu dute. Hermeik esan duenaren arabera ez dira urnitak behar dituen aurrekontuak eta uztailaren 8an aurkeztea ez dela normala salatu du. Bozeramaile sozialistak alkateari aurpegiratu dio PSek aurkeztutako 5 proposamenak kontuan hartu ez izana. Besteak beste aparkalekuaren arazoari erantzuna ematea, multikirol gunea eraikitzea 8 eta 16 urte bitarteko gaztentzat, kiroldegiko birmoldaketa, eskailera mekanikoen lehenengo faseari hasiera ematea, aldapetan eta bukatzeko kampus eskolarrak eraikitzeko lurra erosteko dirua gordetzea. Gonzálezek azaldu duenez onartutako aurrekontuetan 170 konprometuta zegoen. Bere iritziz bere garaian proiektu hauen aurka agertu zinen beraz aurrekontuen beste 130 onartzeko aurkitu ziren ospatutako udal batzordean. Aurka bozkatu zuten kudeaketa horrekin bat ez dutelako egiten. Hermek azaldu du ogasun batzordeari eskatu ziola idatziz erantzuteko zertan erabiliko diren ikerketa eta proiektuetara bideratutako diru sorta. Ez dute erantzunik jaso esan du eta ez dutela beste urteotan gertatu den bezala proiektu guzti horiek lotan gelditzea utziko. Azkenik bozeramaileak alkateari esan dio ez azteko PSeko zinegotziak urnetar askoren ordezkariak direla eta beraiek aurkeztutako proposamenak gutxietsi dituela.